Kaixo Baian Baitarrok. Gaurkoan, Baian Bai Fundazioan garatu dugun azken proiektuaren berri eman nahi dizuegu. Euskara eta ingelesa ikasteko pertsona agurrentzako plataforma adimenduna. Proiektu honen eta Baian Bai Fundazioaren nondik norakoak azalduko dizkizuet labur-labur bideo honetan. Izan ere, proiektuan horren beste lan eta ilusio jarri ondoren benetan pozik eta harro gaude egindako lanaz eta lortutako emaitzez. Baian Bai Fundazioaren bitartez, gure jardun profesional eta pertsonala beste eremu batzuetara zabaldu nahi ditugu 3 helburu argiekin. Euskararen eta hizkuntza gutxituen bultzada eta sustapena, sistema adituen zabalkundea eta hezkuntza baliabideen sozializazioa, eta garapen bidean dauden herriekiko elkartasuna. Horretan dihardugu 2007an Baian Bai Fundazioa sortu genuenetik. Gaur aurkezten dizugun proiektuak bete-betean lagunduko digu fundazio gisa ditugun helburuak lortzen. Izan ere, zoritxarrez, orain oso gutxi arte pertsona agorrek ez zeukaten inolako modurik bigarren hizkuntza bat ikasteko. Ez aurrez aurreko metodorik, ez eta online ikastekorik, eta are gutxiago euren behar eta ezaugarrietara egokituko zen sistema adimendunik. Egoera zail hori irautzeko asmoz, eta Baian Bai Fundazioan behar bereziak dituzten giza taldeentzako hezkuntza sistema egokituak zabaltzea dugun bokazioagatik, pertsona agorrek bigarren hizkuntzak ikasteko dituzten zailtasunak gainditzen lagunduko duen online plataforma adimenduna garatu dugu. Baian Baik, irakasle virtualaren adimen artifizialaren bitartez, ikasle bakoitzaren ezaugarriak antzematen ditu. Oroimen kurba epe ertain eta luzera, asimilazio gaitasuna, edukin automatizazioa, errendimendu aldaketak, zailtasunak, erroreak, eta ikaslearen profil zehatza osatzen du. DDK System pertsona agorren ezaugarrietara ere egokitu dadin moldatu dugu. Produktu hau gaztelaniaz irakurtzen eta idazten dakiten pertsona agorrentzat diseinatu da. Eta pertsona agorrek bigarren hizkuntzak ikasteko izan ohi dituzten mugak gainditzeko bidea emango du. Euskara edo ingelesa irakurtzen eta idazten ikas dezaten albidetuko die. Baian Bairen baliabide guztiak baliatu ditugu proiektu hau gauzatzeko. Gure GIG taldea, sare komertziala, talde didaktikoa, tutoreak, sail teknikua. Proiektu honetan 2008ko urtarriletik ari gara lanean. Lehenik eta behin, didaktika sailean egin genuen diseinua Euskal Gorrak elkartearekin partekatu genuen, ondoren aldaketa horiek implementatu eta amaitzeko proiektu pilotu bat egin genuen Euskal Gorrakeko voluntarioekin. Parte hartzaileek oso balorazio positiboa egin dute eta emaitza izugarri polita da. Ate bat zabaldu du, Gorrek bigarren hizkuntza bat ikas dezaten. Gaurkoan, Baian Bai Fundazioa aurkeztu eta euskara eta ingelesa ikasteko pertsona agorrentzako plataforma adimendunaren zertzelada batzuk eman dizkizugu. Baina proiektu hau gustuko baduzu, arpidetu geure YouTube kanalera gauza benetan ederrak baitatoz.